Atzalde hon danoi, ongi etorri ekaineko ohiko pleno honetara, alarma egoera ondoren lehenengo plenoa eta berriz presentziala, muga berezisekin eta aurrikusi geinke segurazko hurrengo plenotan be halako mugak bihar izatea. Bari hasingo ekaineko pleno hau. Gai zerrendako lehenengo puntua da maiatzaren 25 eta ekainaren 15 akten onarpena. Konforme zaite? Aho batez onartuta geratzen dira. Bigarren puntua alkatearen jakinarazpenak. Ez daukazu zer. Hirugarrena. Gureak lanean enpresarekin sinatzea proposatzen den hitzarmenaren onarpena. Gai zerrendarekin ostegunean behaldu genizuen diktamena eta hitzarmen proposamena, eta gero ostiralean zuzenketa bat zehazten dalako ordainketak noiz egingo dien. Hori esan da, konforme zaite? Bai, aho batez onartuta geratzen da. Laugarrena, 2008ko ekainaren 8an Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko administrazioarekiko auzien salaren aurrean berraztertze errekurtsoa aurkezteko hartutako erabakia baieztatu eta osatzeko proposamena. Proposamena da, baieztatzea erabaki hori eta osatzea eskatzen duelako espedientea bialtzea auzitegira, eta auzitegira espedientea bialtzea eta adieraztea beste errekurtso bat ere aurkeztuta dagoela. Konforme? Aho batez onartuta geratzen da. Bosgarrena, udaleko aurrekontuaren 5. kreditu aldaketa onartuz 2008ko maiatzaren 5an emandako dekretuaren berri ematea. Besterik gabe berri ematen zaizue, dekretua bidali genizuen ustez, jakinen oteko da. Aurrea zaitzen dut, Seigarrena, 2019ko kontu orokorraren onarpena. Proposamena da kontu orokorrari onartzea. Konforme? Aho batez, baita onartuta geratzen da. Zazpigarrena, 2008ko ekainaren 4an dekretu sartutako erabakia diru laguntzen plan estrategiko aldatuz baieztatzeko proposamena. Aurreko plenoan onartu zen kreditu aldaketa, baina pasatu entzitzaion diru laguntzen plan estrategikoaren ere aldaketa sartzea. Dekretuan sartu genuen da proposamena da baieztatzea erabaki hori. Konforme zaite? Zer? Aldeko botoak? Aurkakoak, abstentzioak, baieztatuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 8 abstentziokin. Boto azalpenik? Gu bai. Guk hemen, abaitz bai esan, argi geratzean laiko ginuke partaidetza bai. Partaidetza eza, gobernuaren partaidetza eza. Usten dugu gai hau lantzeko, hasieratik hasiko naiz. 2008ko apirilaren 12an, Bergarako EAJak idatzi bat aurkeztu zeban, sarrera monsotzan, eta bertan, eta maiatzak 5ean, idatzi horren jarraipena beste idatzi bat sartu ginuan, bai? Eta, nolabait, bi idatzi horretan azaltze zana zen, osasun egoera honen aurrean, osasun krisiak sortutako krisi ekonomikoari aurre itxeko hainbat planteamentu itzen ginu zen, eta besteak beste, diru laguntza bat finkatzen ginuan tokiko merkataritzari, ostalaritzari, hezkuntzari, kulturari, kirolari, hainbat lerro desberdin planteatzen ginuan, eta besteak beste eskatzen ginuan lan mahai bat osatzea, nolabait planteamentu guzti hauek bideragarriak zean edo ez, edo lanketa bat eitzeko bai, teknikoekin eta politikoekin. Guk horra adierazi ginoan izan zen nahi politiko bat, bai.
Esaltzean eduguna da, nahi politiko horrek erantzunik ez dabela jaso, bai? Ez bi idatzi horrek ez gainontzeko 12 idatzi honek, legealdi honetan idatzitakoak, 12 edo horren inguruan, igual 10 dira, Eta gainera, proposamen hau, zehazki diru laguntza hau, lehenengo aldiz, imei ez bi aldizan, bai? Proposamena usten dut hausek komentau zala, baina dokumentua imei ez bi alduzan. Eta, okerrez banago, imei ez bi alduzan, maiatzaren 13an, esanez, lanketa batean zeuala, udala, eta hildo batzuk finkatze zituen, baina zeban atxikitzen dokumentorikan, eta ekainak 4an dokumento bat atxikitze jako, zirriborro batekin, ez dakit zirriborro horretan gure planteamentua nun geratzezan, esan zehazten, eta gero batzordean benetako lanketarik beheztain, maiatzak 5ean publika bintzan webgunean, baina, honekin noten esatea da, hau zala benetan aukera paregabia, udal gobernu honek esaten daben partaidetza hori, garatzen legealdiaren hasieran garatzen hasi zen partaidetza, ze bergara nahi dugu, hemen usten dut aukera hona auki ginoala benetako partaidetza baten bitxartez lanketa bat etxeko, bai oposizioarekin eta bai herriarekin, eta oposizioa alde batean lagata bere diru laguntzak garatu ditu. Eta salaketa edo bentsat plenoak jakinaraztean egin nuan, udal gobernuak ez dabela oposizioarekin kontau honetan besta, planteamentu hau lantzeko, eta guk, eta esan beharra dago, eta horrekin hazinez, maiatzak 5ean, ginoan gure lehenengo planteamentu, EAJak maiatzak 5ean, hemen sotzan sarrera lehenengo planteamentuari, eta maiatzak 5ean, hori da? Ez, apiriak 12an, aste santutako Pasko astean, eta maiatzak 5ean, bigarren sarrera mujaun, eta ez da landu ez bata, ez bestia, ez da erantzun ez bata, ez bestia, ez? Ordan, pena bat, aukera ona galdu dugulako benetako lanketa bat itxeko gobernuak eta oposizioak. Zeuen ikuspegi saltzen duzu, desde luego nik uste dut indako plantamentuari behin da berriz larrialdi mahaiko batzordean eta baitxa gero sustapenekoan be haitzatu dela eta bere momentuan indako proposamena hartu ginuan eta entzun ginuan, baina uste dut gero eta orduan behaitxatu ginuan diru kontuak mahai gainean jarri denean oso garbi gelditzen dela esala realista inundik inora eta indan lanketa bada hasieran zirriborroa helarazi jatzuen eta gainean lanketa eitzeko aukera egonda momentu oro eta ez dut aportazio gehiago jaso danik eta hori uste dut sustapen ekonomikoko batzordean landudan gai bat izan dela hasierako zirriborro batetik eta esan dakoa larrialdi maixan lehengo borondate bat azaltzetik, aurretik bono digitalen kanpaina batetik eta esan da diru laguntzak landuko ziela, diru laguntza hilduak landuko ziela, eta lehengo zirriborroa zeban momentutik eskuartean eduki dozu, eta eskuartean eduki dozu aportazioak inalizateko guentzuteko oso prestegonga, eta uste dut behin eta berriz eta gai gehienetan pasau dut zeu dokumentazio guztia hasieratik eta borondate guztia eduki dugu horri jaso eta aportazioak ekarri eta mahai gainean edukitzeko. Egisa da, insinuela proposamen aurra idatziz beren momentuan, baina inundik inora errealista ez da abia puntu batetik uste dut gure proposamena logikoa hoa izan zigen egoera ekonomiko batetik edo erreala hoa izan zigen batetik abiatuta itzen ginoela proposamen hori. Eta beste barik uste lanketarako hori, pausak emon diela, foruak egon diela, eta sustapenean emondako pauso guztiak egokisak izan diela. Hor, aipatzen duzu Gorka, Bilduren proposamena logikoa izan dela, ez dakigu Gorkaz, ez da lanketarik egon. Ezin dana dain 300.000 euroko diru laguntza bat, lehenengo zirriborroa planteatu imeiez, bilerarik manteatzeke, eta imeia bialdu zen lehenengoa maiatzaren 13an. Gogoratzen duzut, gure proposamena, gure nahi politiko bat, horrek ez dabela nahi esatia garatu behar sanikan, gure nahi politiko bat aztertzeko maiatzaren 5ean aurkeztu ginuala. Zeudal gobernuak ez zeban maiatzaren 5 arte ezer aurkeztu. Eta proposamen bat bialdu ginuan, sarrera mujaun, eta esaten dut, ostalaritza, komertzioa, kultura, hainbat gai lantzen ginuan, zan nahi bat, baina lanketarik ez da emon. Bai, aipatu dozu larrialdi mailan, aipatu, baina lanketarik lan mai bat eratu da, guk bilera apirilako idatzian lantalde bat eskatzen ginuan, guzti hauek lantzeko, ez bakarrik komertzioetarako diru laguntza, gainontzekoak bai,
ez da osatu lantalderik. Batzordeak ala nola indianak, hola eskatze zabalako osasun larrialdiak, baina ez da lantalderik egon, ez da benetako lanketa batein. Proposamenak imeiez bialdu dira, batzordean komentau, eta punto. Eta gainera, webgunean publikauta. Orduan, ez dau auki, eperikan, maiatzaren 13an bialtzen dozue imeiez idatzita, ekainaren 4an lehenengo dokumentua bialtzen dozue, baina maiatzaren 29an ja publikatzen dozue zuen nahia zein dan. Orduan, ez dakit datuak, imeiak ordare, repasau, baina ez esan borondate bat egondanika, ez da egon. Eta datu realistak diala, edo ez diala, gure proposamena ez zala reala, ez dakigu, guk esaten dugu, nahi politiko bat aurkeztu zen. Lantalde baten teknikoekin bideragarria zen edo ez lantzeko. Ze gobernuak ordura arte, maiatzak 5 arte, ez oskun ezer planteatu, eta horregaitxik hartu ginoan inertzia hori. Baina ez da egon borondaterik Gorka. Ez da uste zuzen zabitzenik emaite, uste dut eta zeuke behitxatu oso, baina baldintzako oso berezizazien, eta baldintzen barruan uste dut sekulako alegin indala, konpartitzeko, planteatzezan oro, eta erabakixak hartu aurretik ekarpena jasotzeko. Zan duzu moduan, larrialdi maizan, haitxatu zen planteamendu baseuala, aurretik baseuan sustapen ekonomikotik indako beste planteamendu batzuk, gero onartuko ditugun aldaketa fiskal batzuk tarteko, eta esan du moduan bonuen lanketa bat, eta hortik zetorren ondoren, eta hasieratik aderezi ginoan, bai larrialdi maizan, eta baitxa eragileekin indako bilera guztietan, gainbiltzera lantzen, batetik diru laguntzak beste erakunde batzutatik etor zeikienak zeintzuk izan zeikien, eta udalak zela osatu zeikien. Beste erakunde batzutatik zetozen diru laguntza horrek atzeratzen zebitzela ikusitza, eta soio behalase esan da nuzbaitzen kalian otzeuan, eta lehenbailen bideratzen saiatu ginen, eta bideratze hortan, uste dut pausuak egokitxak izan diela. Zan bezala, zirriborrua aiego arazi jatzuen, bai lantalde propiorik zehazta sortu hortarako ez, larrialdi maizan planteu di gauza batzuk, eta ondoren, izan danean, jundie batzordea sortzen pausuz pausu. Eta esan dako, baldintzak uste dut, ezin jakula aztu. Gara, alarma egoera baten, 20.000 frante zabalik, eta bakoitzean inbiarreko askokin. Eta egisa da, indien moduak, ez izan ohikoak egoera kala eskatze zabalako. Baina baldintza horretan uste dut sekulako alegin egin dela, prozesu guztietan formak alik eta gehizen zaintzen. Eta indiela lanketak, indiela kontrastiak eta aportazioa jasotzeko espazioak zabaldu dela. Ni galdetu nahiko nioke, Ainoari, ze jaso duzue gure proposamenetik? Gure proposamenetik, maiatzaren 5an egindako proposamen horretatik ze jaso duzue? Bueno, nik usten dut, diru laguntzen lerroak eta ara ditugun lerro batzuk, Gorkak ondo esan bezala oinarrixak zirriborro zienetik konpartidu ginu zen, eskuntzakin egonga lanian alarma egoera honetan, egongan bitxartian, bai udara begirako zerbitzutan, igual ez dugu koinzididu zuen proposamenetan eta guretan. Oinarrixa gobernuak ipini dau, eta kasu guztietan proposamenen zain egonga, eta nik usten dut, bai bonotako kontutan, bai diru laguntzetan, bai udara begirako eskaintzetan, nik behintzat, ez dut inolako proposamenik jaso. Hori bezan nahiko nuke, bai. Galdera bera botako notzuke. Udal gobernuak, bere proposamenak, lehenengo momentutikan, konpartidu ditu oposizioakin, eta ni neu ondiokan proposamen baten zain nau. Bueno, garbi da gure proposamenetik hitz bat jaso duzue, lerroa. Guk 8 lerro planteatu genituen eta hitza jaso duzue. Besterik itxuria ez. Lehenengo momentua gure momentua izan zen. Eta momentu horretan proposamen batzuk egiten ziren. Onuradunak, zein emon, nola emon, proposamen batzuk. Ez dala realista. Bueno, ez baldin bada realista, realismoa ipintzeko neurriak eta albideak zuek daukazue, eta ez duzue ipini. Konpartitu horretan, Ainoa, guk proposatu ginuen eta idatzi ginuen, hau, gobernuak ez du hainbeste idatzi larrialde egoera honetan. Idatzi ginuen hau,
eta proposamena egin ginuen asmo zintzo batekin, akuilua erabiltzeko eta ipintzeko martxan, baina berandu iritsi zarete. Hau maiatzaren 5 aurkeztuta zegoen, maiatzaren 5 eta zuek bidali zenuten justo ordubete, prensara atera baino lehen, ordubete bat lehenago, bidali zen, maiatzaren 13an, proposamena. Eta gero, ja ikusi dugu onartuta, plenotik pasau bari, plan estrategikoan maiatzian esan moldatu, ez dakit, berandu iritsi zarete, eta hori gurekiko itxusi geratzen da, oso itxusi geratzen da, lankidetza ez da emon, parte hartze eskaz emon da, baina gehien bat, herrira begira, nik uste, atera duzuela, diru laguntza bat plano, absolutamente plano. Ez da desberdintzen aktibidadean egoera, ez da desberdintzen zeintzuk kalte gehiago edo gutxien jaso duten horretan. Ez da desberdintzen produktuen araberako zenolako laguntza beharko duten. Hau da, gehien sufritu dienak ez die izango gehien jasotzen dutena. Ez die izango, hortarako ez dupena merezia inbeste idaztea. Ez duzue lorte oreka hori, ez duzue lortu. Ez da inungo adierazlerik diru laguntza horretan, inungo adierazlerik, edo badau, Ainhoa? Badago? Neurtzeko adierazle bat? Ez dago. Ez dago. Da plano. Herriak ez du jasoko egin duen esfortzuaren arabereko diru laguntza bat. Ez du jasoko. Gurekiko? Ez duzue gurekin landu. Oker ez gaude, gorka. Ez duzue gurekin landu. Eta guk aurkeztu ginuen maiatzaren 5an isil-isilian. Asmo, zintzo batekin, bai, isil-isilian. Bai, Ainhoa? Ezkeinua, pixkat, nahaztuin naiz. Eta ez da lortuko hori. Berandu iristen da, eta ez da orekatua. Eta ez da bakoitzaren esfortzua eta kaltiaren araberako diru laguntza bat. Da plano. Hortarako ez dupena merezia inbeste denbora itxoitxia. Berandu iristen ari zarete. Eta gurekiko partaidetza ez da egon. Alde batetik, guk publiko inginu zela, guk konpartidu genduala zuekin diru laguntzen oinarrixea publikoin baino ordu betelen hau ez da egisa. Ez da egisa, ze zirriborro gen neukanian konpartidu genduan. Eta beste alde batetik zuen proposamena isilian egin zinuela be, ez da egisa. Ze guk, prensan ikusi genduan, eta ordu bete lehen hau sarrera emonda zeukaz. Ez doia sartzera eztabaida horretan, zeda eztabaida antzu bat, Barkatu, baina hitz horiek oso potoloak die. Ez di antzuak, Ainhoa. Oso potoloak die. Eta ez egisa esatia oso potolua da. Konfundiut egon neike, baina nik esango nuke, ez uste dut, hola izan zala, eta hor egongo da sarrerako eguna, eta publiko inzinuen eguna, Baina, bueno, ez dago ezer raportatzen honepe, baina, bueno. Barkatu, bai, ez? Barkatu, baina nik uste bai aportatzen da dela. Bi idatzi aurkeztu ginu zen, bat Paskua hastian, eta isil-isilixan aurkeztu ginuan, hori etzan inun publikau, eta bestia bai publikau ginuan. Ze ikusitza, ez Paskua hastekoa ez zinutela erantzun, ez aurreko 10 idatzi uste dut aurkeztu ditugula legealdi hontan, edo 12, edo igual sortzeria, ez dut kontau, baina holako bat, ez duzu erantzun bapesetara. Orduan, zan gira, igual publikatzen badago prentxan igual erantzungo dobe. Eta justu aste betera, zuek azaldu zinuten prentxan. Orduan, aste betera azaldu zinuten, eta egun berdinean, bialdu zinuten imeia azken zirriborroaki diru laguntzena. Bai, eta horretik egon zan zirriborro bat. Eta horretik email bat, ez bat. Ez dakit, nik uste, egon zan email bat, eta emailean idatzita ez zeuan dokumentorikan, eta bigarrenean bai zeuan dokumentua. Eta hirugarrenean jasan definitiboa uste dut zala. Ez dakit laugarren bat egon dan. Jozen modutan, eta ez da antzuakin ez da izen batean jarraitzea merezi da bene, baina badago faktore bat azte jatzuena, eta da zuen proposamenian lehen eitxautotena.
ez da bakarrik proposamen batzuk itzen zinuzela bideratuz onura hona zentzuk izango lirakeen, zela, bai hitza izan aipamen bat, eta hor dago borondate politikoa itxatzen duzuena, aportazio ekonomiko bati lotua aurreko urteko gerakinari. Eta hortan da oinarritzen nintzen aurretik esateko ez da realista. Baseki zuen momentu horretan, gobernua eta ala zahaldu jatzuen, azterketa ekonomikoa itzen zebilela, eta azterketa ekonomikoa hain zuzen begoera honek, bagenkizelako sekulako eraginekiko zabala udal aurrekontutan. Eta azterketa ekonomiko hori itzen genbiltzan bitxartean, hain agitzatzen moduan, proposamen hori itzen da publiko, orduetelen hau sarreran monda udalian, eta esaten duten moduan, inondik inoa realista ez dana, udalian gero oso argi gelditzu da moduan, eukiko dugun egoera ekonomikoarekin. Eta uste, azterketa horretan genbiltzala, bai planteatzen ginuan, diru laguntza batzuk bideratzeko biharra, baina azterketa hori sakondu beharra geunkala, planteamendu zerixo batzuk inaurretik, eta gero udal gobernuak itzen dugu planteamendu hori zerriborroarekin, zerriborroan garapen batekin, eta proposamenak jasotzeko aukerarekin. Eta proposamenak jasotzeko fase hortara junaz, planua baldin bat diru laguntza, espotza erantzuten egoerari, espotza erantzuten herrixaren biharrei, badaukazue hor leku bat, aportazio horrek itxeko eta proposamenak helarazteko. Jakinda, eta guk askotan esan duen moduan, fiskalidade progresioa plantatzen daunean eta egoera oso berezizetan modu diferentetan planteabia dela, egoera hontan, eta lehen zaten eman moduan, baldintzak oso berezizak izan da, ikusten ginoan sekulako zailtasunak eta asko atzeri hartuko litzakela prozesua, baldintza horrek dana zehaztera eta fiskalizatzera sartu eskero. Eta jakinda, segura asko ez diela diru laguntza justuenak, momentu horretan ikusten ginoan bideratu biharra zerela. Eta horretxeitxik, inginuan harako esfortzua. Batetik, diru laguntza horrek prestatzen, azterketa ekonomiko txukun bat ondoren, bestetik baldintza batzuk zehazten, aldi berian, esaten ginoan moduan rekuperazio ekonomikoa edo berpiztea errestuko zebenak, jakinda, segura asko ez dirakela izango egoera normal baten diru laguntza moduan biratuko ginuzken baldintza batzuk. Hortik aurrera, eta ikusitza gerora be moldaketak egon beharko diela, junbiako da eta junbiako da finkatzen baldintza irizpide diferentiak hemendik aurrera planteatzen dien beste bide guztietarako. Ni benetan zure eta lur geratzen naiz, benetan. Osea, ez baldin bazan realista guk geneukan datuak zien otsaileko batzorde, ogasun batzorde batena, nun iazko likidazioa, edo martxoaren hasierakoa, iazko likidaziotik 2.300.000 euro geratzen ziren. Horrekin lana geneukan. Guk, ez daukaguna oposizioan egonda, die ahalbide personalak eta teknikoak hori aztertzeko. Logikoena gorka izango litzake, esatia, behitxu, azterketa honetatik eta diru horretatik ikusten dugu hau gastu korrentetarako, hau indartu behar dugulako garbiketa, hau ez dakizer, eta kopuru honekin kontatzen dugu. Eta gero sartuko gineke, eztabaidatzen, guk planteatutako 8 lerro horretatik zerekin ados eta zerekin ez. Eta gero, lerro bakoitzian, onuradunak erabatian edo bestian. Guzti hori ez da emon. Guzti hori ez da emon. Ez da emon inundik inora. Bakarrik borobildu duzue prozesu guzti hori, hitz batian ez da realista. Horretan borobildu duzue. Bai posten naiz, nolabait lerro hau, Ainoak esaten duen moduan, lerro hau gure idatzi horretatik atera dala, eta eskerrak, bere momentuan, isil-isilian aurkeztu ginuela, eta gero, prentsara bidez, helarazi genuela ere herriari. Baina nik uste, abia puntua hori izan zala, eta aukera batzuk galdu dituzuela lantzeko, eta, diru laguntza hau nolabait aberasteko, gure idatzian bazeren argudio batzuk, eta bazeren zutabe batzuk eusteko, gure ikuspuntutik oso interesgarriak zienak, eta kasori bez ez duzu egin, eta ez da justifika edo azaldu, besterik ez, igual ez da justifikatu behar, baina azaldu bai, babitxu, hau eta hau kendu dugu, arrazoi honengatik, eta igual ados egongo ginen inkluso, igual ados egongo ginen, baina ez duzu lanketa hori egin, ez duzu egin, ez batzordetan, ez da larrealde mailan ere, hori ez da egin, eta partaidetzako gobernu bat hori egin beharko luke, eta ez duzu egin. Guztot berri dokor zabitzela esaten dozunean, zeukazuen oinarrixa
zala aurrek urteko likidazioaren gerakina. Hori bada oinarrizitako bat, eta da faktoretako bat, baina oso garbi azaldu zen bere momentuan larrialdi maixan, eta alkate urtetan egon ondoren, uste jakinekoa dala zuretako egoera ekonomikoa aldakorra dela eta olako testu inguru baten asko baldintzatzen dela. Eta uste baldintza horren bai gainean zela oso garbi zegoala. Eta zen duten abien da berriz, eta uste behin bosera maio batzortean besan dutzula. Nik uste dut, saiakera bat izan zela, espektatiba batzuk sortzeko kalean, jakinekoa ziela ezin zebitxuela udalak erantzun. Eta uste dut, zentzu horretan, aurra oinarri moduan hartzeko borondatea asaltzia, ez dela reala be. Ez bakarri proposamena bera. Aurra borondate moduan adieraztea, ez dut uste reala danik. Esan duten moduan, guk gobernutik uste dut inditxugula planteamentu serisuak, proposa ditugula eta bidea jarri dugula parte hartze horretarako, eta zuen proposamenak eta zuen aportazioa jasotzeko. Gorka, egin duzue proposamen plano bat. Errealidaderekin lotu ez dana. Ez da lotu gehixen sufritu duten hoiei laguntzeko gehixau. Ordu mesedez, errealidaderen inguruan, ez dakit zilegitasuna daukasun berbaitzeko. Ez duzu egin duzue, kopuru finko bat, aktibidadeko. Ez dau inungo adierazlerik, ez dakigu diru hori nahikoa dan, ez dan nahikoa, suposaket. Baina hori diru laguntza guztietan egiten da, edo ez kontxi? Diru laguntzetan ez du ipintzen plan estrategiko diru laguntzak finkatzen dienien adierazle bat ipini bia dela? Bale. Ez dau. Badago. Ez dugu ikusi guk. Oso garbixa, eta da, aktibidade horrek itxitxa edo kalera bat eukita bela. Eta hortik, berpisteko planteamentu bat itxeko eskatzen jakue. Adierazlea garbixa da. Izango da justo edo ez, galerak handixok izango zien edo ez, proportzionalidade ez da bermatzen, ados. Baina esan dutena, baldintza oso berezixetan, planteautako diru laguntza oso berezi batzu die. Excepzionalidade moduan, eta uste dut, egoerak excepzionala izan da, eskatzen zuela erantzun excepzionalak planteatzen din diru laguntza batzu die. Eta esan duten moduan, guk, gobernu talden moduan egoera normal baten, segura asko babestuko ez ginu zen oinarrizia die. Jakinda, egoera oso excepzionala dala. Bai, egoera excepzionala dalako, nik uste esfortzua ere excepzionala egin biazan. Eta nolabait egokitu bia da Bergarak behar duen horretara. Eta alegin hori ez duzuen, ez dakigu zenbat aurre ikusten dan, zenbat negozio jasoko duten laguntza, zenbat ezetarako, hor kopuru edo talde desberdinetan, ez dakit nola banatuko dan dirua eta nola banatuko dan diru laguntza, neurriak ipintzen baldin badie fizikoak ze zenbaki edo ze kantidadea jungo dan, itxita egon baldin bada ze kantidadea jungo dan, hor dana batera sartuta dau, ez dakit desberdinak, tratamentu desberdinak jasoko duten atal guzti horiek, edo ez dakit. Nik ez daukat garbi. Pentsatzen dut, gero diru laguntza bat banatzerakoan buru hauste ederrak egongo diela. Eta nire aldetik berriro. Hau ez da partaidetza Gorka, eta oposizioan egondako zinegotzi bat, hainbeste urtetan, benetan nik uste hobetu ulertu beharko lukela nola ematen dan partaidetza hori eta nola lantzen dan dokumento bat elkarrekin. Hau ez da. Bukatzeko, jarraitzuko parte hartzeko bideak zabaltzen, aportazioa jasotzeko bideak zabaltzen, eta emaitzaren arira gaurkoz 140 eskaera inguru guztiote dela jasota, eta horretako bakoitza 800 arteko diru laguntza jasoko dau. Uste dut, garen egoeran, herriko aktibidade laguntzeko impulso handixa dela, eta biharrezkoa zala. Urrengoa, Kontxi? 8. puntue, 2008ko ekainaren 12an uda aktiboa izeneko programaren presio publikoak aldatu sartutako erabakia baieztatzeko proposamena. Aldatuz ez, onartuz da, akatza daukagu hor. Tarifa berri batzuk zehaztu ziren, eta erabaki da, proposamena da, tarifa horiek baieztatzea. Konforme zaite? Bai? Bau batez, onartuta gehatzen da. Nik itzartzen nuke. Nik hor, kaitz? Kaitz. Ni bai galdetzea nahiko nuke,
ekaitzi, ze horre ekaineko lehenengo hastian, edo atzeko azkenengoan ez naiz gogoratzen ikusten dut Bergako Jexen aurretikan izan zala, hor bilera bat egon zan, eta ekainak 5 zan epia, eta horrein bat dei auki ginu zen, ekainak 3 batzordea egon zan, 4 hainbat aldez egon ginean WhatsAppeatzen, telefonoz, eta emailez bebai, ez? Eta, ados gare hemen hartu dan erabakixakin usten dugu, umiak bai nahi debela aizialdia beharrezkoa daukela, baina bai hemen bai prozeduretan, gure zalantzak ditugu, bai zen ikuste dut azkenengo deian eta ero mensajean, ez nire gogoratzen, bai hitz egin ginoala hitzarmenari buruz, bai bialdo zinuten zuek zirriborro bat esan hitzarmena, ezian baldintzak, bai diru laguntza hori emateko, baina ez dugu jaso, ez da batzorderik, ez dugu jaso, aizialdia ja hasi da, gaur haste zan, eta ez dakagu inugo informazio horikan, han bukatu zan dana. Segure zalantza zan, zuen zalantza zan, haingo zian ez, porque azkenengo hastian hainbat aldaketa emon zian emaiatzeko azkenengo asteburuan, eta gero ekainean bebai egon zian, adostu zan eskolekin, guri zirriborroa bialdu zan eskolekin batera, ez, hori bebai, zalantza garritxa, ez? Eskolei eta guri batera bialtzen badugu, gure aportazioak abernun geratu ahal izango dian. Baina, eta guk bai eskatu ginean hor dokumentazioa hitzarmenarena, eta ez da jaso, eta gaur hasi dira, aizialdiak gaur hasi da, orduan, ez dakit, prozedura hor bai nola geratzen den. Bai, hitzarmena aipatzen duzu, eta egisa da ez dugula bere horretan bialdu, hitzarmen horretan jasotzen dena nik ulertzen dut, izango dela eskolekin adostu gehiuna, ez? Eta gero, zaitxik ez duen bialdu be, hitzarmena bere horretan, ointxe, ostiralera arte, esekiun zenbat aurra hongo zian apuntatuta, ez? Uda aktibo horretan, eta hori behar ginuan, datu hori behar ginuan, hitzarmena berogetan eitxeko. Eta, egon gugunetan bialiko dugu. Baina, oposizioak bai esan zeban, bai ez gure iritzia bai lusatu ginuan, ez? Esan ginuan gure ustez beharrezkoa ziala eta WhatsAppez uste ibili ginala horretaz hitz egiten, berme batzuk ezartzia, segurtasun bermeak ezartzia eta exigitzia eskoleri hori bai eskatu zen. Nik uste dut zirriborro hori aldez aurretikan landu leke ginuala, oposizioarekin. Ume kopuruak bai, gauza batzuk mugatuko ditu eta aldatuko ditu, baina zirriborro aldez aurretik egon biazan landuta. Eta are gehiago, esatia ondiok ez dagoela zirriborroa erabat landuta gaur hasten dianean, kopuruak gauza batzuk bai aldatuko ditu, baina estimazio bat inda egon biazan. Gaur hasi dira udalekuak. Uda aktiboko ekintzak. Esan duten moduan, ikastetxekin adostutako baldintza horietan, hor jasotzen dira, nire ustez, hitzarmenean hartuko dian zerak ez, puntuak, eta zukain zinuen proposamen hori ez, jasotzian abertan berme batzuk eta hori, izango duke dokumentu horretan be agertzen ziala. Ez dakita saltzen dian, ez dugu ezagutzen, eta gaur hasi dira. Dokumentu hori ikastetxekan ostutakoa daukazue momentu hortatik. Zirriborroa, bai. Osa, zirriborroa, baina ez hitzarmena. Hitzarmenan zen zirriborroa zinuan bialdu. Bialdu zinuan eskolekin adostutakoa. Eta guk horri gehitu jaun bermeak jarri biako litzazkiela hitzarmenean. Hitzarmena ez da bialdu, eta gaur hasi dira udalekuak. Bai. Egun honetan bukatuko dugu hitzarmenakin, da sinatuko du, eta jasoko da bai zuk egindako partzio zeinua, eta beste barik. Benetan, ez dakit zetarako ekarri duzuen. Gai hau, pleno aretora edo udalbatza honetara, beste gai hori benetan potolua dana, edukinetan, ez dugu ikusi. Hau be partaidatza da? Ez dugu ikusi. Hitzarmen hori ez dugu ikusi, nik ez dakit nola landuko dan. Hitzarmen baten bitartez, suposatzen kopuru bat egongo dala, kopuru ekonomikoa, logikoa izango litzake, neurri batzuk, horrentruke udalak neurri batzuk eskatuko du, logiko izango litzake, denon seguridaderako, denon lasaitasunerako,
Nik badakit Bergarako ikastetxeek gaion, bere arloa oso ondo ezagutzen dutela eta ahalik eta gehien egingo dutela. Nik badakit, baina udalari tokatzen zaio hori bermatzia eta idaztea. Hori bermatu barik, hori landu barik, guri erantzuna eman barik, ekartzia tarifa aldaketa bat berez, ez dakit tarifa aldaketa dan edo izena aldaketa, ez dakit ziur. Presio publiko berri baten onarpena da. Bai, ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen, ezin da, eta hori ez da gardentasuna, hori ez da gardentasuna. Gardentasuna da, trazabilidadia emotia gaiei jarraipen errez bat egiteko. Eta honek ez du hori bermatu. Ez da gutxiago ere. Esan bezala, ikastetxean agostutakoa, lehenengo momentutik eukido zuen mai gainean. Oso ondo. Zuk esan duzu, ikastolarekin adostatuakua eta gure iritzia nolabait jaso barik. Hori da lan etxeko era. Proposamenetarako epe bat lukiro ginoan bai, eta ez dugu jaso proposamenik hori kenduta. Barkatu, ekainak 4 hitz egin ginoan, ekainak 5 erabaki sartu biazan, eta bermearen anik horrezkatu neban, hitzarmenean sartu biazala, bermea gure proposamena zan hori. Eta hitzarmenean eskatzen ginoan hori sartzea. Ordan proposamena egin da, ez dana jaso da hitzarmen horren zirriborroa. Eta esan dozu ez dagoela sikiera hitzarmen hori inda. Gaur residianean ikastoletan aizialdiko ekintzak. Ez dago hitzarmena inda. Baina proposamena ekainak 4 edo 5, ez dakit WhatsAppetan aukiko dozu, egin zan. Ez esan nahi. Zezu bazekizun. Ontsa esan dozu bazekizula bermeena guk eskatu dugula. Proposamena inzan. Ez da jaso bueltan. Eta ez da batzorderik. Aste horretan telefono zitzen ginoan gutxienez 4 aldiz, edo 5. Ekainak 5-etik aurrera ez dugu hitz egin. Eta ez dozu ezikera zirriborroa imeiaz bialdu. Aste horretan prisia sekazuen, baina ondoren ja, onartu da eta listo. Baina gaia ez da, berak esan da, Mailenak esan da, trazabilidadia ez duzu bermatu. Eta gaia ez da bukatu. Eta gardentasunez ez da jokatu. Nik alabe, eta bai apatu nahiko nuke, fetxetan eta itxatzen duzuen denbora faltak eta ustot oso azkarrazten gabitzela, zegoeratik gatozen, aurreko puntuan baitxatu dut. Eta ekainaren 5 fetxa hori geunkan jarritxa helburu moduan, udaleku irekixak, kirol kampusa zegoana pentsauta, aurrera eruango zien edo ez planteatzeko, fetxa horretan zegoan ez egon kortasuna totala zan, Madrideko dekreto batek urrengo lakuakoak, aurraritzakoak, eta urrengo batek hilaren 10 okerrezpanago moldatu zebanak aurrekoa, zeban lagatzen erabaki batzuk hartzen modu baten. Eta hortan, dator hilaren 5 plantamentu berrixak, itxoitzen da, jakinian zirriborro badagoela mai gainean jaurlaritzan, baldintzan moldatzea uste sana, eta hor, hasieratik zegoan proposamenaren gainean moldaketa batzuk itzen die eta bideratzen da. Ondoren trazabilidade hori bermatu ez dela, aztertu beharko dugu eta ziurtatu beharko dugu. Baina uste dut, horbe, eta lehengo puntuan etxatzen ginoan moduan, proposamen bat helarazi zala. Aportazioa jasotzeko aukera egon zala, eragileekin konpartitu zala. Azkenengo urte askotan, eragile bakarrarekin aurrera etaratzen proiektu bat baldintza oso berezizetan, gutxienez 5 eragilerekin konpartitu behar izan da aurrera etara alizateko modu duin baten. Jarri da egun balorian indana, eta itxatu dozue, importantia zen, uda honetan aurrek aizialdi erako aukera batzuk eukitzea segurtasun berme guztiak eukitza, importantia zen, guraso batzuk dauzken konziliazionerako behar horrei erantzutia, eta inzan sekulako lanketa baldintza oso zailetan zerbitzu hori emonalizateko. Ados, gero jarriako trazabilidade horretan eta udal baten importantia dien gauzetan. Baina bideratzeko indan esfortzuan eustu balio beharra daukagula. Eta proposamen horrek bialdu. Aportazioa jaso eta ondoren aurreetara diela zerbitzu bat oso dugina egoera honetan eta fiskalidade aldetik aldaketa batzuk eskatzen zituen. Eta gaur dakarguna punto moduan da fiskalidade aldetik presio publiko baten ezarpena. Gorka, baina egoerak hala eskatzen zeban, bai, egoera oso larrixa zan,
eta uste dut maiatzaren azkenengo astean hasi ginala berbetan, hasieran Irune zegoan elkarrizketan gero ni sartu nintzen, eta maiatza bukaeran, pare bat aliz egon ginen Ekaitz eta Bixok, bai e-mailez eta baita telefonoz, ekainak hasieran bebai, eta zuk esan dozu moduan, egoera aldatuz joan da, baina ekainak bostian, oposizioarekiko harremana gai honetan eten egin zan. Guk ez dakigu ondoren zegertau zan. Maiatzeko azkenengo astean eta ekaineko lehenengo astean hitz egin ginuan, eta gure aportazioak eman ginu zen, gure ustez garrantzitsua zielako. Ez dakigu jaso dian edo ez. Porque ekainak bostian amaitu izan elkarrizketa. Orduan, bai, badakigu egoera oso larrixa dela, baina gu hor egonga. Eta usten dut maiatzean eta ekaina hasieran telefonoz hitz egin dugula, beti demostro dugula gure prestutasun osoa lanerako, baina elkarrizketa zuek eten zinuten, ekainaren bostian. Hainbat nik eskatu neban zirribor berme horrek sartzeko hitzarmenian, eta hitzarmena ez da iritsi gure eskuetara. Ondoren ekainak 10ean hainbat aldaketa egon ziala, ez dakigu, aldundiak hainbat aldaketa, ez dakigu, ez dozue kontau. Orduan ez dakigu ekainak 10ean zaldaketa egon zian. Ekainak bostian, hor, zeuan fetxa muga bat, ekainak bostian, kontratazio baterako eta horreten zan, elkarrizketa guztia. Ez da gardentasuna egon, ez da gardentasunik egon oposizioarekiko, ados nago eskolerekin parte hartzea landu duzuela, erekin landu duzue, baina erekin, gurekin ez, oposizioarekin ez da landu. Oposizioari eta eskoleri momentu berdinean bialdu jakuen dokumentazioa, lauan. Nun daukau guk hor margena, badakigu bostian hartu zeuala fetxa limitia, eta horretxe maiatzak azkenengo astean hasi ginen telefonoz edo e-mailez, hasi ginen berretan, baina ekaina bostetikan gaur arte ez dugu jaso inungo informaziorikan. Inungo informaziorikan. Ordan, gardentasuna ez da egon. Eta egoerak larrixak izan arren, gu hemen gare. Eta horrek ez dau justifikatzen gardentasuna ez betetzea eta ez da partaidetzako momenturikan ez aukitzea oposizioak. Horrek ez da, egoerak ez dau justifikatzen hori. Nik ez dut esan ezer justifikatzen da, nik uste dut, de hecho, parte hartze ez hori ez dela emon. Esan dako moduan, zirriborroak bialdu zen, parte hartzerako aukera eta proposamena jasotzeko aukera egon zen, eta beste behin, eta ekainaren bostetik aurrerako planteamentuak helarazi uste dut 10eko hori behintzat aiago zala, bosteko zirriborroaren gainean dokumentu definitiboa jasotako aportazioarekin, eta bermiak, esan dozunean, berme horrebe aldakorrak izan die, eta nik uste dut zeuek eta guk jakin ditugula dekretuen publikazioen bidez. Eta publikazio horrek etorri die oso aldakor horbe aurreko astera arte praktikamente. Eta uste dut, hitzarmenean be, jaso beharko litzakela eta jasotzen dela, de hecho, bermiak izan beharko diela momentu horretan egoera sanitarioak eskatzen dituenak. Eta eskatzen dituen egoera berme horrek, jarri behar dituen instituzio sanitarioak, eta momentu honetan uste badalela esarritxa, eta horrek izan beharko diela, edozein eragile, kasu honetan hitzarmen baten bidez, bete biharreko zerbitzu emote horretan, bete beharko dien neurrixak. Eta uste hori momentu honetan oso presente daukagulatanok, eta oso presente eukibida bela adierazi dutzeula momentu oro eragiliei. Izan hor, edo izan beste ekimen batzutan. Esan dut, nik konbentzitutan hau ikastetxeek bere arloan inork baino hobeto egingo duela. Eta honetan ere, inor baino hobeto egingo dute. Ez daukat inungo zalantzarik. Baina ez da hori gauzia. Gauzia da, elkarrizketa, udal taldien artean elkarrizketa amaitu zan ekainaren hasieran. Eta hori, Holanda, orduan nik bi gauza ondorioztatzen ditut. Bi. Bat, dana idatziz aurkeztu behar dugu, bestela, hemen nik ez zuk erregistratu beharko dugu, eta holan adierazi eta salduta geratzen da, eta bigarrena, partaidetza egitera etorri zineten, eta egiten duzuena da jakinarazi. Bai, berak esan du, jakinaraziko dizuegu. Holan jasoko dugu jakinarazi, moduan jakinarazleak beharko dituzue. Behatzigarrena, COVID-19 ondorioz 2008ko ordenantza fiskalak aldatzeko proposamena.
Proposamena da, zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboa burutzagatik ordaindu beharreko tasen ordenantzan, J epigrafean, ur hornidurari buruzkoa, 2008ko bigarren hiruhilekoan uraren tarifaren zati fijoa eskobratzea. Honako egoeretan daudenei. COVID-19ak eragindako osasun krisiagatik itxita egotea, COVID-19ak eragindako osasun krisialdian zabalik egon arren fakturazioaren 30%ko beherakada izatea, eta merkatari, ostalari eta zerbitzu jarduera izateaz gain, 10 langiletik berako jarduerak izatea. Beste aldaketa bat proposatzen da epigrafean zaborbilketan, egoera berdinean dauden enpresentzako, eta proposamena da 2008ko bigarren hiruhilekoan zaborraren erresiboa eskobratzea. Gero, bi obari horiek jasotzeko prozedura zehazten da, eta azokako zerbitzuari dagokionean epigrafean proposatzen da 2008ko lehenengo hiruhilabetekoa kobratu eta bigarren hiruhilekoa osorik ez kobratzea. Epigrafean, udal frontoiak, igerilikoak eta kiroldegiko instalazioak proposatzen da 2008ko uztailean eta abuztuan aburnu arrontaren tasak ehuneko 20ko baria izatea, eta gero dator horren ondorioz tasak zeintzuk izango lirateken kuadroa. Bestalde proposatzen da udal jabari publikoaren erabilia pribatibo edo aprobetxamendu bereziagatik epigrafea aldatzea, irabazizko xedez lurzoru publikoan mailak eta aurkia jartzea arautzen duena, eta proposamena da 2008ko martxora arteko barne, erresiboak ez dira ikutuko. 2008ko apiriletik aurrera, 2008ko apiriletik aurrera eta urte amaiera arte ez da tasa hau kitatuko. Apiriletik aurrerako erresibo bat kobratuta egon ezkero itzuli egingo da. Urte osorako ordainduta dutenei, ordaindutakoaren proporzionala itzuliko zaie. Hau da, kuotaren 1,75%. Beste aldaketa bat egiten da H epigrafean kaleskaleko salmenta postuak lurzoru publikoan jartzea, eta proposamena da lehenengo hiruhilekoa kobratu egingo litzeke eta bigarren hiruhileko osorik ez litzateke kobratuko. Bestalde, presio publikoen ordenantzan proposatzen da B epigrafea, uda leku irekiak izenekoan, tarifa berri batzuk sartzea, edo presio publiko berri batzuk sartzea, eta da uda aktiboan parte hartzeko ordaindu barrekoa. Orduan, noain onartuko balitz, 30 egunez jende aurren egongo litzateke, eta ez balin bada nolako alegazio edo iradokizunik aurkezten, behin betirako onartuko litzeke. Konforme zaide? Bai. Bau batez, aldaketak onartuta gehatzen dira. 10garrena, SOS arrasakeriak aurkeztutako mozioa. Honela dio. Pandemiaren ondorioi aurre egiteko administrazioek alde batetik salbuespeneko neurriak hartu beharko dituzte, eta herritarrek bestetik ahalik eta zailtasun gutxien topatuz beren gaitasun guztiak garatu egoera hontara moldatzeko. Korporazio honek badaki gure bizilagunen artean irregulartasun administratiboko egoeran dauden etorkin asko daudela, egoitza eta edo lanbaimenik ez dutelako. Auzotasun denbora oso anitza da, badira gure hirian urteak daramatenak, baina ezin izan dutenak baimena berriro lanbaldintzak betetzeko zailtasuna dituztelako, eta badira egonaldi berriagoa dutenak ere. Atzerritartasun legea bi kategoriatan banatzen ditu herritarrak, eskubide guztiak aitortuak dituztenak eta ez dituztenak. Bidegabekoa dain lege honen personen zaurgarritasunaren iturrian du jatorria,
eta euren eta senideen bizitzak aurrera ateratzea posible duten herrialdeetan eragozpen handiak sortzen ditu. Gainera, zailtasun handia sortzen du pertsona horiek beren bizi proiektuak aurrera ateratzeko eta diru-laguntzak jaso behar izatera bultzatzen ditu. Ezohiko egoera honi aurre egiteko udalerriko bizilagun guztien ahalegina beharko da, baita administrazio egoera erregularizatuta ez dutenena ere. Korporazio honek Espainiako gobernuak ezohizko erregularizazio prozedura bat abiaraztearen alde egiten du. Iraganean, behin eta berriz egin den bezala, pertsona horiek beren eskubideak aitortuta ikus ditzaten eta hiri honetako gainerako herritarrekin berdintasunean egon daitezen. Era berean, Eusko Legebiltzarrari zuzentzen zaio, iraganean ildo horretan egindako erabakiei jarraituz, neurri hori berriz eskatzeko Espainiako gobernuari. Boskatu ingo dugu, zaete? Boskatu. Mozioa onartzaren aldeko botoak. Aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 16 aldeko botokin eta abstentzio batekin. Boto azalpenik? Bueno, en un principio, aunque pueda sorprender un poco la abstención, me gustaría explicarla muy brevemente. Por un lado, desde luego, estoy absolutamente de acuerdo con la premisa. Creo que, sin embargo, es una moción que podría haber sido transada y haber sido mejorada. Yo creo, sinceramente, que mi abstención se debe a que creo que hay que ser un poco más ambicioso, tal como ya ha manifestado en varias ocasiones el ministro de Seguridad Social. Lo que hay que hacer es llegar a un acuerdo y un consenso para modificar la ley de extranjería. Entonces, simplemente, mi abstención se debe a no bloquear la moción, pero yo creo que, desde luego, lo que haría falta es impulsar desde todos los grupos en el Congreso una modificación de la ley de extranjería, sin más. Guztiz hau egon da, Alberto, sos arrazakeriak aurkezten zela mozio bada, eta esan dako moduan premisarekin bat egin da aldeko bozka emonduna gure taldiak, baina bai eta GVA oso onda, gonbidatzen zaitu datorren plenorako edo hurrengorako bestek espada, igual ja irailerako, baina lanketa batin eta mozio bat ambizioso bat planteau eta berri do pleno hontara ekartzera. Uste dut oso interesantia dela, eta momentu hontan, COVID-19 sortutako testu inguru hontan gogatzen da mozio hau, inkluso zabaltzia eta etorkinen egoera reala, egoera ohikoan be aztertzea eta regulazioko baldintzak berraztertzea eskatzea. Recojo la invitación. Hamaikagarrena, orain ardura herritarren ekimenak aurkeztutako mozioa. Aste luzetako sufrimenduaren ondoren, gure senideak erabateko bakardadean hil direnean, pandemiaren aurkako borrokan ospitaletako langileek lanbaldintzak kaskarretan larrua utzi dutenean, egoerari aurre egin ahal izateko adinekoen egoitzetako langileak ezinezkoak egin dituztenean, arnaizgailurik ez egoenean gaixorik dauden pertsona guztientzat edo testak eta babes ekipoak falta izan direnean, gizarteak egoera zail honen aurrean bultzatu dituen portaera eredugarriak azpimarratu nahi ditugu, kontaezinak izan baitira elkartasun ekimenekin. Gizarteak erantzukizun handiz jokatzen ari da krisi larri honetan, eta berak markatzen digu jarraitu beharreko bidea. Horregatik, etorkizun zalantzagarriaren aurrean, erakundeak egoera eskatzen duen mailan egon behar dira. Erantzunkizunez jokatzen eta oraindik inoiz baino gehiago dirua oinarrizko gizarte zerbitzuetara eta krisian bereziki pairatu duten sektorentzako laguntzetara bideratzen. Honengatik guztiagantik, orain ardura ekimena bultzatu dugun personek, elkartek eta sindikatuek erakunde eta administrazio publikoei eskatzen diegu, abiadura handiko trenaren obra eta proiektuetan gastatzen ari diren funts publikoak oinarrizko behar horietara bideratzea, honako argudio hauetan oinarrituta.
Espainiako estatuak munduan abiadura handiko treneko kilometroetan 1.000.000 biztanleko kilometro gehien duen estatua da. Japonia, Alemania, Frantzia, Amerikako Estatu Batuak eta beste hainbat herrialderen oso aurretik. Hala eta guztiz ere, aske tokian dago erabilerari dagokionez eta kilometroko bidaiari ratio bajuena du. Gainera, gogorarazi behar dugu sustapen ministerioaren datuen arabera, bidariaren 6%ak baino ez duela erabiltzen abiadura handiko trena. Ohiko trena berriz 184ko erabilera du. Gipuzkoan, 2020ko apirilaren 21ko Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariaren arabera, Euskal Y-ko lanak lurraldean bukatzeko 540 milioi euro gastatu behar dira oraindik. Gainera, Euskal Y-koa Iruñekin lotzeko proiektua eginda dago eta ingurune inpaktuen ebaluazioaren zain dago. Lotura hori, Aralar zulatuz egingo balitz 2.000 milioi euro inguru kostatuko luke. Guztira, gainkostuak ez badira gertatzen 2.500 milioi euro. Krisi une honetan eta aurrikuspena kontuan hartuta, garrantzitsua da diru guzti hori oinarrizko gizarte premietara bideratzea. Beraz, eta adibide gisa, azpimarratu behar da Euskal Y-koa eta Iruña arteko abiadura handiko trenaren lineak balio duenarekin Aralar zulatuz eraikitzen bada, duela urte eta erdi inauguratu zen Eibarkoa bezalako 75 ospitale eraiki litezkela. Gainera, kontuan hartu behar dugu, abiadura handiko trenaren lineak eraiki ordez gaur egungo trenbidea berritu eta egokitu daitezkela, kostu askoz txikiagotan. Horrela, herriak, hiriak eta industrialdeak lotzen dituen tren sozial bat izango genuke, personak nahi salgaiak garraiatzen dituena. Gune isolatuak utzi gabe lurraldea egituratzen dena, eta edozein personarentzat ekonomikoki eskuragarria dena. Azpiegitura hauek milioi askotako inbertsioak eskatzen dituzte eta bitartean murrizketa handiak egin dira oinarrizko zerbitzuetan, hala nola osasunean, hezkuntzan edo hainbat gizarte zerbitzuetan. Hori dela eta osasun krisi izugarri honetan egunero ikusi ditugu ospitaleak gainezka, osasun langileak txandak bikoizten, adinekoen egoitzak beren zorian abandonatuta, jendea bakardadean hiltzen, hotelak ospital bihurtuak, etxetan maskarak eta karetak egiten eta bar. Ezinbestekoa da azpimarratzea lan horietako gehienak emakumek egin dituztela, kolektibo bera gizarte honek baztertu egiten duena. Beraz, personen bizitzari eta elkarrekiko zaintzari eusteko behar diren lanen garrantzia aitortu behar da, baina zoritxarrez alderdi horiek ere baztertu egiten dira aurrekontuen arloan. Gainera, milioi askotako inbertsio horiek milaka lagunentzako laguntzak eragozten dituzte, bai negozio txikiei eusteko, bai langabezian dauden eta baliabide faltan duten personentzako laguntzak izateko, bai eskolako betzeko, bai irakaslearekiko ikasleen ratio txikiago izateko besteak beste. Azken finean, sektore aulenentzako eta oro har gizarte osoarentzako laguntzak murriztearen eta ezabatzaren kontura dirukutxak usten dituzten inbertsioak dira. Ildo horretan, uste dugu estatu osora zabaldu behar direla Isabel Pardo de la Vera Adifeko presidentearen jarduerak otsailean Oviedo, Avilés eta Gijon abiadura handiko konexioa baztertu zuenean. Konexio horiek 10 minutu aurrezteko besterik ez luketelako izango milioi askotako inbertsioarekin. Ari beretik, komeni da azpimarratzea Ábalos ministroak esan zituen hitz zentzudunak kargua hartu zuenean. Orduan gobernuaren apostu berria iragarri zuen. Trenbiderako inbertsioak erabat berbideratzea,
urte askotan abiadura handian zentratu egiak egon direlako. Pedro Azpiazu Eusko Jaurlaritzako Ekonomia eta Ogasun Sailburuaren hitzak ere aipatu nahi ditugu. Orain dela gutxi, gastu publikoa murriztu eta obra handiak atzeratu beharko liratekela esan baizuen. Gaur egun, persona guztiek hitz egiten dute datorren krisi latzaz eta zergabilketa 20% jaitsiko dela esaten dute. Orain, ekoizpena birkokatzearen eta mugikortasuna murriztearen aldeko apustua egiten ari garenean, ezin dugu jarraitu ezer gertatzen arituko ez balitz bezala. Ondorioz, krisi sozial eta ekonomiko une honetan, abiadura handiko trenerako inbertsio ekonomiko guztia premiazko eta lehentasunezko gaietara bideratzea eskatzen dugu. Hala nola, behar adina langile eta baliabide dituen osasun publikoko sistema batera. Adinekoen, mendekoen eta beraiez arduratzen dituztenen kalitatezko zeinketara, bidezko pentsioetara, persona guztientzako oinarrizko diru sarreretara, kalitatezko hezkuntza publikora, kalitatezko gizarte zerbitzuetara, zeinketaren baloraziora edo COVID-19 krisiak larriki kaltetutako sektoretako personak babestera, besteak beste, merkataritza txikia, kultura mundua eta abar. Osoko bilkurak hartu beharreko erabakiak. Bat, udal honek Euskal eta Espainiako gobernuei eskatzea krisiaren ondorioak arintzen laguntzeko handitu ditzatela oinarrizko gizarte zerbitzuetarako eta krisiak eragindako sektorentzako laguntzetarako aurrekontu partidak. Eta horretarako, abiadura handiko trenaren obretarako eta proiektutarako erabiltzen diren funts publikoak erabil dizatela. Horren bestez, obra eta proiektu horiek geldiarazi egin beharko liratekelarik. Bi, hartutako erabakiaren berri ematea Espainiako gobernuko sustapen ministroari, Euskal Gobernuari eta komunikabidei. Zer adierazi nahi duzu, bozkatu ingo dugu. Konforme zete? Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 8 aurkakoarekin. Boto azalpenik? Bueno, nik bai esatia puntu askotan, ados egongo ginateke, eta nire alderdiak ere, hainbat puntutan, idatzi honen hainbat puntutan. Eta puntu bada, momentu honetan administrazio guztiek, udalek, aldundiek eta jaurlaritzak, guri dagokigunak, lehentasunak berriro definitu beharko dutela, eta pentsatzen dut horretan egongo diela. Horrek ez du esan nahi, abiadura handiko trenaren ondorio moduan hori gelditu behar dela. Orduan gure etorkizunean ere, gure etorkizunaren puntu importante bada trena. Baina guztiz ados, lehentasunak berriro finkatu beharko die. Bestalde, Ogasun sailburuak esaten zuen gauza berdina, nik baino asko hobeto gainera. Simplemente valdría firmar debajo de lo que ha dicho Elena, pero por matizar, porque es que, y al hilo de lo anterior, comparto la premisa, pero en este caso es que me parece que la conclusión es errónea. O sea, una cuestión es una inversión a medio largo plazo, y yo creo que, no soy economista, pero a estas alturas nadie discute que las infraestructuras son uno de los potenciales herramientas para el desarrollo económico, por lo cual cuestionar una inversión a medio largo plazo por una cuestión de corto plazo, como puede ser la crisis actual, y estando absolutamente de acuerdo en que hay prioridades, pues yo creo que al final confunde un poco la premisa con la consecuencia, ¿no? Es verdad que también en la premisa mezcla en la coctelera diferentes temas de debate y llega un momento en que el texto, encima tan extenso, uno no sabe si lo que queremos hablar es del tren de alta velocidad o de la crisis que hay aquí. Entonces, desde luego, y volviendo a decir lo que ha dicho Elena,
totalmente de acuerdo con que tiene que haber prioridades. De hecho, el mismo texto habla de que como diferentes mandatarios, desde el Gobierno de España hasta el Gobierno vasco, ya han definido claramente el replanteamiento incluso de la alta velocidad, pero pensar que un dinero que está enfocado, una inversión de medio o largo plazo, se puede revocar y ponerlo en un problema de crisis económico-social en corto plazo, yo creo que incluso me atrevería a decir que es pan para hoy y hambre para mañana. Aurretik eta premisaren itzen duzun analizarekin ados egonda, bai ikusten dut talde honek proiektu batera bideratzea nola, mozioaren erabaki isa, eta hori onartzearen edo bat itxearen arzoa guztoten importantia dela. HT-aren proiektua oso zalantzasko izan da zera batetik, bere gara izan mai gainean jarri zanean, zalantzasko izan lehike, gogisa esan edo ez, baina uste denbora erakusten da biela, estrategikoa zan aura, 29 urteko atzerapenarekin, 2005 milioi eurotik orako sobrekostearekin, eta emoten da benez, aitorkizun nahiko zalantzaskoa daukanean, inungo konexiorik gabe gelditzeko arrizko ondisa dagolako aurrera begira, nahiko zalantzazko proiektu estrategiko moduan planteau deikela uste dut. Esatzen nuen Alberto, infraestrukturak importantea diela, ados, zentzuzkoak dienean, eta nolabait egokitzen dienean garapen modelora. Eta momentu honetan uste dut HT-a Euskal Herrian garapen modeloarekin ez datorrela bat, eta hasiera baten, zalantzazko baldin bazan be, etorkizuna begira uste dut momentu honetan oso evidentzian gelditxo dela ez dela izango garapenerako erramintza importante bat, eta enpeinatzen gan neurri baten gure baliabide ekonomiko guztiak bertara bideratzen. Eta eitzatzen danean, egoera sanitario honek, egoera sozial honek, bihar oso importantia maigainan jarri dituenean eta berraztertu denean prioridadiak, uste dut olako infrastruktura ondixak, koste ondixak hartzen da bena maigainan jarri beharreko kontua diela. Eta talde honek eitzen zeban nahi zuzen behar izan, eta premisarekin ados egonda, uste dut gutxienez maigainan jarri beharreko proiektua badala eta debate publiko hori emon, ontsa arte emon estan moduan. Bueno, evidentemente ikuspuntu horrekin ez gaude ados, eta ados gaude lehentasunak finkatu behar diela eta berdefinitu behar dugula. Eta hori udalari be dagokio, eta nik uste horretan daukagu gure lan egiteko esparrua, eta dedikazio guztia horri eman behar diogula. Azpiegitura importante bada, eta esatia, evidentemente, ez duela erantzuten, edo ez duela erantzungo asko esatia iruditzen zaigu. Baina eta guztiz ere, nik uste lehentasunak berriro definitu behar dugula, eta udalbatza honetan ere berriro definitu behar dugula, eta horretan, behin eta berriro eskatzen dugu gobernuari horretan pausuak emotia. Udalari dagokizunez dudabarik eta badakizu hortan bagabitzela, datorren asterako be bilera baten deitzuta daukagu, jartzeko daukagu egun da ordua, baina bestera bueltautan nik uste dut bai denborak emongo da bela arrazoia, eta bere momentuan Lemoizeko proiektuak arrazoia ekonomikoki emonzotzan moduan beste oso kontestu oso diferente bat, baina hango inbertsio guztiak bertan dauzkagunean, HT-ak be badauka olako kutsu bat bide antzerako esan barra eruateko, eta inbertsio oso potentiak ondoren infrastruktura horrek zalantzagarria izango dela, benetan erabilgarritasuna edukiko da, eta gure garapen ekonomikoan alde positiborik edukiko dugun. Eta uste dut hori be importantea da mahai gainean jartzea, eta dudabarik garapenai begira importante izango litzakin infrastruktura bat dela uste baldin badugu, benetan kontrastoiako dugu garapen ereduarekin badatorrela. Nik uste dut, eta iritzi personala motan gaur egun ez datorrela bat. Nik uste proiektu estrategiko moduan hartuta dagoela hainbat forotan eta horretan sinisten dugu. Estrategikoa da eta gure enpresek behar duten bideak eta azpiegiturak, Albertok esan duen moduan, oso importantia die eta hau da bat. Beste izango die portuak eta beste arlo batzuk ez, baina hau da bat, eta nik uste momentu honetan importantia da lehentasun horiek berri definitzia, ikustia abiadura handiko trena nun geratzen den, ez bihar edo etzi, baina hor egon bia da. Ezinbestekoa gure etorkizuna horretan kokatzia ikusten dugu. Si se me permite, desde luego yo me congratulo, has dicho con Lemoiz,
podíamos hablar de Leizarán y otra serie de infraestructuras, me congratulo que por fin podamos debatir sobre estas cuestiones democráticamente y sin todo ese lastre que tuvieron otra serie de debates. O sea que, más allá de dónde lleguemos y a qué concluyamos, desde luego yo creo que esto también es reflejo de que vamos madurando como sociedad. Gezerrendaz kanpo eta eskaera eta galderen puntura pasa baino lehen, proposatzen da beste gai bat aztertzea. Eta da, zehazki, ekainaren 28an, LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna ospatzen dela eta udale adierazpena. Suposatzen konforme zaetela, ez da? Irakurtzea noa. Persona guztiak dointasunean eta eskubideetan libre eta berdin jaiotzen dira. Hitz hauek ageri dira giza eskubideen adierazpen unibertsalaren lehen artikuluan. Tokiko udalen, erakundeen eta herritarren eskubideen babesaren eta defensaren bermatzaileen oinarrizko lana gidatzen du. Ekainaren 28a, LGTBIQ, lesbiana, gay, transexual, bisexual, intersexual, queer, arrotasun eguna, eskubideak aldarrikatzeko nazioarteko eguna da. Errespetua eta bizikidetza aniztasunaren ikuspegitik aldarrikatzekoa. Duela mende erditik ospatzen da. Stonewallen, polizia errepresioaren ondoren homosexualek plantoa egin zutenetik. Nabarmena dira gai horri buruz egindako aurrerapenak, lege arloan naiz gizartearen ideiei dagokionez. Lorpen horien esker, iragazkortasun handiagoa lortu du baita sexu aniztasuna bizitzeari dagokionez ere. Baita horrek ez gaitu engainatu behar, LGTBI fobia errealitate bat baita oraindik ere. Homofobiaren kontrako eguna aldarrikatu berri dugun honetan, kolektiboak nazioarte eremuan aurre egin behar dion egoera zaila nabarmendu nahi dugu. Ez dugu ahaztu behar, LGTBI fobia gehien edatuta dagoen gorroto moduetako bat dela eta 70 herrialdetako baino gehiagoko zigor kodeetan instituzionalizatuta dagoela eta zigor kode horietan genero orientazio, identitate eta adierazpen desberdinen arau errepresoreak biltzen direla. Hori guztia ahaztu gabe, herrialdeek gaur egun ere aurrikusten dutela LGTBI kolektiboari heriotza zigorra aplikatzeko aukera. Baita, kolektibo horrek herrialde askotan aurre egin behar dien gorroto krimen kontaezinak ere. Urrun dagoen zerbait dela ematen duen arren kontua da, gure ingurunean gero eta gehiago ikusten den errealitatea dela. Izan ere, egoera dramatiko horrek eragindako asilo eskaerak izugarri ari dira igotzen azkenaldi honetan. Era berean, agenda ospakizun, ekitaldi eta gainerakoek horrelako errealitateak gure gizartean gero eta toki gehiago dutela gogorarazten digute. Gipuzkoan asko eta asko dira egun hau ospatzen duten herriak. Modu honetan, heteroarauak ezarritako eredutik kanpo agertzen diren sexualitate moldeak hierarkizatu eta baztertzen duen identitate sexualak ezarritako aurreiritzietatik edozeinen eremu horretan askatasunez bizitzeko duen eskubidea agerian jartzen da. Ildo honetatik, aipa daiteke, aldarrikatu berri dela apirilaren 26an 10. urtez ikusgarritasun lesbikoaren nazioarteko eguna eta honek argi uzten du oraindik ere asko dagoela egiteke. Erakundetatik pertsona guztientzako eskubide guztiak bermatzeko erantzunkizuna dugu eta bereziki zeindu behar dugu LGTBI bezalako kolektibo zaurgarrienek eskubide horiek izan ditzaten. COVID-19 garaian ere egin behar dugu. Krisia ezin da aitzakia izan inor atzean usteko. Garaiz gaude normaltasun berri hori garai berri bat izan dadin euskal gizarte errespetuzkoago, justuago, duinago eta askeago baterantz aurrera egiteko aukera bat.
Horregatik, ekainaren 28 honetan hartu nahi dugu LGTBI kolektibo eta persona ugariren borroka, luze eta ordainezina Euskal Herrian. Garai sei hauetan, personen eta gure herriaren emanzipaziorako erreferente direla erakusten jarraitzen dute. Toki administrazioak egitura garrantzitsuenetakoak dira eskubideak eta askatasuna bermatzeko, eta ongizate estatuari egiten dion ekarpena bultzatzeko. Horregatik, Bergarak udala konpromiso hartzen du honako hau egiteko. Bat, Bergarako 3. berdintasun planean LGTBI personen egoeraren diagnostikoa txertatzea. 2. Egindako diagnostikoari erantzungo dion talka plan bat bultzatzea, premiazkoenak diren ekintzak lehenetsiz, besteak beste arlo hauetan, soziala, enplegua, osasuna eta bar, 3. berdintasun planaren indarraldian. 3. LGTBI personen eskubideak bermatzera bideratutako neurriak aktibatzea, udalak eskumena daukan zerbitzuetan, hala nola, administrazio formularioetan aldaketak egitea binarismoa gainditzeko, aldagelak eta komunak egokitzea instalazio publikoetan, igerileku publikoen araudiak. 4. Haurrak eta nerabe transexualak babesteko neurriak ezartzea, bereziki trans errealitatea barne hartzen duten eskidetza prozesuak gizarte eta hezkuntza eragileekin. 5. Ikuspegi feminista duten prestakuntza prozesuak bultzatzea langile publiko eta politikoentzat, bereziki jendeari arreta emateko eta gizarte eta hezkuntza esparrurako. 6. Sensibilizazio kanpaina feministak egitea, COVID-19 krisialdearen testuinguru sozialera egokituta, epe labur, ertain eta luzean, sexu genero dikotomiari, hetero normatibitateari eta eredmu desberdinetan LGTBI personenganako indarkeriaren eta diskriminazioaren adierazpen eta formanitzei buruzko kontzientzia kritikoa hartzea errazteko. 7. Pandemian zehar sortutako zaintza sare komunitarioen, erakundeen eta LGTBI kolektiboen arteko elkarlana sustatzea. LGTBI ikuspegiarekin zaintzen lan ildoak aktibatzeko. 8. Zeharka, LGTBI kolektiboekin, kolektibo feministekin eta adituekin identifikatutako ekintza guztien diseinu, jarraipen eta ebaluaziorako elkarrizketa lotesle eta iraunkorreko espazioak gaitzea. 9. Edozein motatako erasoa gaitzesten dugu gure udalerrietan, indarkeria fisikoa edota hitzeskoa, umilazioa edo LGTBIQ personekiko gutxiespena. Horregatik konprometitzen gara. Askatasun sexualaren alde lan egiten duten taldei eta elkartei eta zehatzago LGTBIQ kolektiboei babesa ematera. Herritar guztiei zuzendutako sensibilizazio eta kontzientziazio kanpaina bultzatzera. Ekainaren 28ko aldarrikapen eta ospakizuna ikusgai egitera. Horretarako udaletxeko balkoian hortzadar bandera zintzilakatuko da. Era berean, Bergarrari dei egiten diegu LGTBI mugimenduak eta mugimendu feministak gure herri eta hirietan deitutako ekintzetan parte hart dezaten. Konforme? Bau batez adierazpena onartuta gehatzen da. Boto azalpenik? 12. eskara eta galderak. Bai, nik hartu nahi nuen hitza, aurrekoan komentatu ginuen, hauteskundeen inguruko, zakit nola esan, gora berak, egon direla prozeduran eta nolabait nik uste gure hauteskundea die gure sistema eskubideetako sistema horretan oinarritzen da. Oso importantia da fin jokatzia
eta importantia da nire ikuspuntutik edo gure ikuspuntutik kontutan hartzia denon alderdi guztien iritzia, ez? Eta bai, plenoa zehaztearakoan hori esan emon, eta gero maiak berriro definitzerakoan hori be esan emon, ez? Egoera berezia da, badakigu egoera berezia dela, baina nolabait mai bat lekuz aldatzia eta bestera batian planteatzia nik uste gai importante badala. Importante bada momentu honetan eta igual gerora begira ere. Ez dut esaten, ez da inundik inora, gaizke dagonik, igual lolan geratu beharko zanez, baina ez dugu, faltan bota dugu parte hartze hori prozesuan. Eta nolabait gobernuari exigitzen diogu hori bideratzea urrengoetarako, egongo die, beste aukera batzuk eta. Uste dut dela nolabait emon nahi den iruditegi baten parte hau be. Eta plenorako deialdia, uste dut aurreko hauteskunde guztietan neurri baten egisa da, eta kontrastau izan da. Denbora eta formetan oinguan be, egoki bideratu zen deialdia, eta kontuan izan da, bai maitebe liberatuta dagoela, eta aurreko legealdian bintzat, pleno horretan neuk liberatu moduan, bakarrik neuk parte hartzen agala posiziotik, uste dutelako benetan sorteorako itzen dien, eta importantia izan da pleno hori be, askotan, eta ez da esan duten hola izan behadanik, tramite bat moduan kontuan euki izan dela, eta uste dut historikoki dela neurri baten alaxe, ez da esaten alai izan behar eta ikusten baldin bada beste trascendentzia bat emon behar jagoela pleno horri, inbiako ala lanketa bat. Baina uste dut, ala egin izan dela, eta oinguan denbora eta formetan egoki transmitidu jatzuela deialdisa, eta zeuetako 3 presente egon zinetela, AJko taldeko 3 lagun presente egon zineten, gobernu taldeko bestekide batzukin batera. Uste dut bermatu dela hori, hobe, gainera zabalpena itzen da udal barruan, pleno horren emaitzan zabalpena itzen da, eta zentzu horretan uste dut argi jokatu dela. Eta bestia, bai, pandemiaren ondorioz, neurri sanitarioak betetze aldera, junta elektoraletik etorri zen baldintzetan, esan bermatzen inundik inora, gaur egun ontxe arte erabili izan den kolegio elektoral baten mai guztiak egotia eta moldaketa batzukin beharra zen eta moldaketa horre bideratu ziren. Ez dut uste estedianik, importantea da duda barik, eta esan dutzen azkenengo aldizu helena, nik uste dut transmitidu eta eukian ebala, ez pasanin senditzen dut. Hori uste dut larrialdi mai baten komentatzekotan baneukala, ez pane bana itxatu nire akatze izan zen. Baina bai jakin, junta elektorala jarretxako baldintza sanitarioak betetze aldera, derrigorrezin beharreko aldaketa bazala. Eta aldaketa hori baliabideak aztertuta ikuste zen, frontoian normalian boskatzen daben 3 maik, beste alternatiba PIUS bera eta alternatiba hori seminarizora eruan da. Zan dakoa, sentitzen dut, prentsa bidez jakin baldin bazinuen, nik larrialdi mai baten hori itxatzeko apuntutan neukan, astu baldin bajaten neure akatza izan zen. Holan hartzen dugu, baina esatia maite liberatuta dagoela, bai, baina ala eta guztiz ere guretako pleno hori importantea da. Da tramite bat, 3 etorri ginen. 3 etorri ginen importantetzat hartzen dugulako. Guzti hau, halako pleno batian oinarritzen da. Bakoitzak ematen dio nahi duen importantzia, guk nahi diogu importantzia hori eman, eta esan bermatu. Eta bestiena, ez dut esaten ezetz, noski oinarri bat egongo zen, eta noski junta elektoralak bere baldintzak ipiniko zituen, eta suposatzen dut, guk baldintza horiek betetzen diela, baina ulertuko duzu ere, prensan ikustia mai bat zabaltzen dela zure udalerrian, kontutan hartuta, bolada honetan, hainbat aldiz egon garela, oso harrigarria izan zen. Nik amaitzeko eskaera bat itxean enotzak, uste dute pleno honetan bebai
aurrekotan moduan partaidetza behin eta berriz urten da, eta gardentasun falta bai behin eta berriz urten da, eta bai eskatzean niko notzak Bilduren udal gobernuari oposizioarekin kontatzeko. Benetako partaidetza hasteko momentua badala, usten dugu ez gabizela berandu, usten dugu osasun krisi honek eragindako krisi ekonomikoak gainditzea elkarrekin tokatzen jakula, eta bada garai elkarrekin lanitzeko. Gure prestutasun osoa hasiera-hasieratik martxoak 12an indako bilera, tokiko gobernuan bilera hartan jakinarazi jatzuen, eta hemen gare, baina benetako partaidetza hasteko momentua da, eta horrela hori aitzian nahiko ginuke, eta eskaera hori luzatzen dugu. Oinartean ez izan arren, gaurtik aurrera espero dugu baietz. Aipatu dozu bai, daukagula bilera bat, pendiente, espero dugu bilera, ontsa zehaztuko dugu guna, espero dugu bilera hortan, bai, guk eindako proposamen guztiak bai aztertzea, eta benetan, real eta realtasun hori bai, justifikatzea eta argudiatzeko eta lanerako baldintzak betetzea. Duda barik, bada urtebete hau ginela gobernura gure taldia, eta uste dut gauzatzen, gauza batzu saiatzen gabitzela aldatzen eta komunikazio lerro batzuk zabaltzen. Ez bakarrik udal talde politikoekin, baitza eragileekin be, eta bide hortan jarraitzen saiatuko da. Alabe, bai uste dut esfortzu bat inbeakula eta ateiak zabalik daren horretan, eta non aportazioak nola helarazi eta zela landu bidea zabaldu jako itxugula. Ze uste dut saiakera batzuk ez da bela eta itxatzen dugu, eta gaur behin da berriz irten da. Nik uste dut ate batzuk zabaldu diela, baina ez dola jakin aprobetxatzen emon dituzten espazio horrek, eta uste dut eta non helburu izan beharko litzakela horretanak aprobetxatzen jakitzia, eta asmatzia planteautakoan gauza batzuk eta proposamena jasotzeko atiak zabaltzen denean, proposamen horrek nola, noiz eta zera landu genken. Eta nok uste bauko lan bat horretan, eta beraz aurrera begira bedua barik hortan lan itxeko asmo osoa. Ni bakarrik gehitzia behin eta berriro esan duguna. Egoera berri eta berezi honetan denon lana abia da, Bergararen alde jokatzeko, eta asmo horrekin aurkeztu ginuen 8 edo 9 lerro, eta gustatuko litzaiguke lerro horiek komentatzea, eta horrek ez du esan nahi holan izan behar danik. Horrek ez du esan nahi hori, zuek daukazue atzetik lan tekniko edo ekipo tekniko bat, talde tekniko bat, aztertzeko eta ikusteko horren esker, gauza batzuk martxan horren esken edo horrekin gauza batzuk martxan ipini die, baina beste batzuk ez eta gustatuko litzaiguke horiek aztertzia eta eztabaidatzea, baina ez eztabaidatzearren, baizik eta uste dugulako Bergararen aldeko apostuak diela, eta momentu honetan hauek edo antzerako batzuk behar diela. Orduan eskatzen duguna da mahai hori edukin horrekin edo beste batzuekin osatzea eta lantzea. Nik azkenengo punto hortan egingo dukin zizoa eta edukin horrekin edo beste batzukin. Eta zuekin zinuen proposamen bat, proposamen hori jasozan, aztertu zen, eta beste edukin batzuk junga batzaratzen eta mai gainean jartzen. Eta uste dut, edukinak egisa da, EAJ proposamen moduan jarri zituen mai gainean batzuk, eta gobernu taldea beste batzuk jartzen ditu. Eta danak lantzen joan behakoa. Paratzen dena da, esan duguna, zabaldutakoan ate horrek proposamenak jasotzen espadie, edo lanerako ate horrek aprobetxatzen espaditzu gudaren artean, ez daukagula bide erreza. Eta uste dut hortan dagoela klabia, edukinak jarri daigun mai gainean, batzuk eta bestiok, eta joan gaitzen aztertzen eta lantzen. Nik uste Gorka klabia dagola nolabait ez gu lehenguak izan ginelako aurkezten, baina aurkeztu ginuen, eta erantzun bat behar dugu, eta merezi dugu, eta lerro hau lerro ikusten ez baldin baduzue, esan? Eta landuko, baina ez dugu jaso erantzun hori, ez dugu jaso. Ez nahi ados lehena, ez duzu jaso idatzizko erantzun bat, baina zeuen proposamen horrek bai aurrekontuen inguruan lehenengo bileretan, bai larrian baixan komentau binu zen, bai sustapen ekonomikoan batzuk komentau izan die, eta azaldu jatzue batzun egoeria zein zan, eta zela zan nolabait esan ginoana, gainera ekonomikoki
inbiabilidadien momentutik, eta uste dut, oinarri xan dagola errore bat hor, lehen aitzatu dutena, azterketa ekonomiko bat eukibarik eskuartean jakinian, zendetenian lantzen genbiltzala, indako proposamen batzuk oinarri moduan hartzea, ez da posible. Eta hori uste dut garbi dela. Eta alabe, uste dut punto momentu baten desgran hau genuzela eta itxatzen ginuela zetan egunkan eta batzuk txertatzeko aukera ikusten ginuela, gero indan moduan aurretik onartu duen diru laguntzetan, eta beste batzuk ez ginuzela ikusten. Eta behin da berreza itxatzen duzu erantzun ez jatzuela eta ez dut ustela danik. Ez jatzuela idatzezko erantzunik emon. Baina uste dut, bilera bat baino gixautan eta arlo diferentetan aitzatu diela puntu horretan ikusten ginuzen gabeziak edo desadostasunak. Eta inditzugu beste edukin batzun maiganean jarri. Zuk esan duzu aitzatu. Aitzatu egin duzue. Nik uste egin behar dana da landu. Eta eraman punto bat, bakoitzak bere arlua, bere batzordea dauka, eta landu. Eta zenbakisak baldin badie oztopatzen dutenak, zenbakisak ipini mai gainean. Eta garaiz gare, hortarako. Nik uste garaiz gare. Hezkuntzaren inguruan ez dugu jaso erantzunik, 3. adinean hainbat proposamen ditugu, banda antxarena bai egin ginuen eta jaso ginuen eta bideratu inzan, eta posten gara, baina beste batzuk ez, ordu berriro. Ez not gu pres gaude horretan edo beste batzutan, baina mesedez, idatzi eta bidali. Besterik. Honekin bukatutzen moten dugu ekaineko ohiko plenua, bai aitzatu, nahiz eta ondio zehazteko dagoen, segurazko usteleko plenua ustalen 20an izango dela, eta ia danok neurriak hartuta jarraitzen dugun gaur egungo egoera mantentzen edo hobetzen, eta danoi ardura hori eskatzea. Mila esker.